Seinalatua dugu eguna, aski da esatekoa, hamaika gezur entzunak gera, dena dala perfektoa, erraustegia ez dala baizik, inguru giro zentroa, polit-politia izango data, txilirik gabekoa. Izena oso politia dauka, baina ez gaitezen txora. Gipuzkoako zabor guztia igotzen bada orgora. Kutsadura eta kea sortzeko eukiko du bai denbora. Ta tximinirik ez badu ere nunbaitetik irtengo da. Gu ez gaude prest nahi duten dena, egin dezaten usteko, isilik hemen geratzerikan, ez dute bada usteko. Hor daude Markel Olano batetik, ta Asensio besteko, gure osasuna saltzeko pronto, beraiek aberasteko. Diru horrek nun bukatuko dun, jakiten da errexena. Jakina baita Olanok nundik egiten duen errenan. Gure izenean ez dute izango horretarako baimena. Lehentasunak garbi dauzkagu, bizitza da handiena. Non egongo ote gara 2051 urtean? 35 urte barru nola biziko dira gure ondorengoak? Nolako airea arnastuko dute? Nolako zerbitzu sozialak edukiko dituzte? Zein gaixotasun sufrituko dituzte 2051 urtean? Nor eta zein dirurekin zainduko ditu gaixoak, zaharrak, umeak? Ezin dugu onartu erraustegi inposatu bat datozen 35 urtetarako kaltetuko dituena, gure osasuna, ingurumena eta denona den finantza publikoa. Krisi ekonomiko sakonean bizi gara. Krisi ekonomikoak ekarri ditu, krisi soziala, politikoa, humanitarioa. Konturatzen hasi gara, lurra planeta bakarra dela, mugatua. Ezin dugu segitu berdin. Erabilita bota, erabilita bota. Osasun krisi batean ere bizi gara. Gero eta minbizi gehiago, gero eta gaixotasun berezi gehiago. Nola zaimentzen dute erraustegi berri batekin kutsatzea gure airea eta gure ondorengoek arnastuko dutena? Krisi humanitarioa ere badaukagu. Garapen ereduak eragindako krisi sozial eta humanitarioa. Gure etxeetaraino ekarri du ezin bizia. Langabezia, lanpostuen prekarietatea, etxegabetzeak, pobrezia gero eta ugariagoa. Hori gutxi balitz, administrazioek inbertsio faraonikoetan xautu dituzte diru publikoak. Eta inbertsio sozial guztietan murrizketak egiten dituzte. Murrizketak osasungintzan, murrizketak irakaskuntzan, gazteen laguntzetan,
ezin du eta pobrenen laguntzetan. Esan diezaiogun ez. Gipuzkoarren bizitzak 35 urterako hipotekatuko dituen erraustegiari, alferrikakoa den erraustegiari ez. Urte asko daramatzago oihukatzen errausketarik ez. Urteak daramatzate Gipuzkoan erraustegia egin nahian. Zerbitzu publikoekin aberazten diren enpresa handi ustelak eta lotxa gutxiko zenbait politikari. Erraustegia oraindik eraiki gabe egotea ez alda garaipen bat izan. Baina gainera, 2009an hasita, Gipuzkoan martxan dago alternatiba. Erraustea baino garbiagoa, osasuntsuagoa eta merkeagoa. Gipuzkoako udalerrien erdia baina gehiagotan, egunero dago martxan, hondakinen kudeaketa alternatiboa. Gipuzkoan, demostratzen ari gara ez dugula hondakinak erre beharrik. Orain, nahitaezkoa da udalerri askok egin duten bideari beste guztiek ere jarraitzea. Gipuzkoak guztiok berdinak eskubidean, Gipuzkoak guztiok berdinak bete beharretan. Denon betekizuna da, hondakinak murriztea eta sortutakoak ondo sailkatu eta tratatzea. Gipuzkoako Foru Aldundia gobernatzen duten alderdiei berriro ere esan nahi diegu. Gelditu ezazue proiektua. Egin kaso, herritarrak eskatzen dizuegunari. Herritarrei dei egiten diegu. Mugitu gaitezen Gipuzkoarrok. Errausketarik ez gure izenean. Más limpia, saludable y barata, y funciona en más de la mitad de los pueblos de Guipúzcoa. Con una buena recogida efectiva, aprovechamos, compostamos y reciclamos gran parte de los residuos, y podemos tratar el resto sin incinerar.